maiatzeko osoko bilkurari hasiera emango diogu, eta lehenengo hasiko gara. Aurreko bilkuri dagozkien artean zirriborro hartzea dagokio, bi alta dauzkagu, batetik 2024ko apirilean 25ean egindako osoko bilkurakoa, eta bestetik 2024ko maiatzaren 13ean egindako hauteskunde mailen inguruko zozketa zarata egindako bilkura. Orduan, apirileko osoko bilkuraren hartzarekin hasiko gara, eta inok baldu zerbait izateko? Ez. Ni gauzatxo bat bai. Bigarren horrian, hitzen du horre Gitariako alkateaz, hitzegin edula ondartzen maia zarata, eta arregaretan sartzeko Edurne Berasaluze, presidentziako foru diputatua eta ez da hemen da Irune. Beraz, martuta gantzen da, ez da? Eta bigarren akta lehen esan dugu bezala, maiatzaren 13koa, hauteskunde mailen zozketaren ingurukoa. Bigarren puntua, alkatetza dekretuen kontrola. Hemen badukazue zerbait, norbait epadu zerbait, galdetzeko? Bai. Lehendabizikoa 208garrena, dago langileak kontratatzea, kontratuan agertia izenak eta bar. Galdera da gehiago, ea gobernuak nola hori ikusi du Marixat egutegi eta ordutegien kudeaketa. Ikusita langilea gutxiago egiteko da eta. Hemen egin edo azterketa udaltzen inguruarekin, udaltzainetan jende gehiago dago, eta orduan aurre ikusi zen, horre diru kopurua zalaka, arnola egin ere zaten, eta udaltzen guraren esanetan 3 personekin egin ziteken, bai ordu kopurua ere zegokio banaketa, bai eta jaiegunen antolaketa ere. Orain artean, langile izatean, guardiko ordu batzuetan, langileen ordutegiek solapatu egiten zian. Orduan, ordu batzuetan, guardi partean batez ere, 2 langile kointzitzen zuten desente orduta. Orduan, hori saiesten da, eta berbatuta dago, bete gongo da langile batotakoa, eta jaiegunak eta txandak ere ondo egin dago dela. Bigarrena, 225garrena. 225? Bai. Kanala autoreko pergola. Ebazpena jakinarazi zaio interesunari, jada? Bai. Berez biak atzoko zan kentzeko epea, oso trespa dago. Dekretua da, maiatzaren 9koa. Ez dakit 9 zepokatu zen, baina pentsatzen dut dekretua inda, eta kainaratziko zitzaioa epela hontean. Eta gero dekretuan jartzen du, jakinarazpenetik 10 baino abilez. Hori, da, zintzuk dian eman beharreko pasuak, sekuntutan gauden, hori dekretua, hori, bilabete bukaeran gauden ez ba. Oso izan lantu dutia nola dagoen eta, ez dakit oso zehatz. Jakinarazpen data zehatza ez dakit, baina hori, jakinarazpen elektronikoa jasotzen duten, dakat 10 egun sartzeko eta 10 egun horietan erakin noiz sartu ziren, eta horren, hori, erazkin egiteko epena, ez badabete, etzeko goma. Urrela, 226garrena. Dekretu honetan Artemiseko biztera eta aipatzen da segurtasun eta osasun koordinatzaileak kontratatzea. Hemen galdera da, ikusita ze kontratu txikia da, nean bostegun den inguru. Zin izan da, irizpidea kontratazio egiteko eta zergatik ez duan hartu igual hirigintzako teknikari batek, udal teknikari batek. Nik uste eta enpresak berak egindako proposamena zara horrela egitea eta beraiek ikudeatzen guztia, eta impostu hori da parte bezala,
Bai, hori izan da. Jarraipena egin du udal aparejadoreak, bai. Eta ikuskapena ere bai, obraren hasiera bertan juntzan, jarraipena egin dio, eta bukatu da aste honetan, gaur osteguna baldin bada asteartean uste dut, eta bertara juntzan, eta ikuskapena egin da dago, udal arkitektok egin da baita. Batzan horregatik, jakitea askotan kostu txikia dira da, baina Behenaren gauza bada hogan zuzendaritza aldutelari bertako erdileak eta bestela segurtasun eta hori behar da beste titulazioa. Beste enpresa. Azkena da, 252garrena, Sorosle zerbitzua, prozedurik eutxik deklaratzea, zein da egiten dana aurrikuspena, zein aurrikuspen egiten dut dago berroak, eta bigarrenik, hemen ere zintzun dira jarritu beharreko horrengo pausoak. Ez lehiketatea segunda berrogeita 5 milioi euro pixkanat iragogatik, ez da inega aurkeztu. Harremanetan jarri ginen Gurutze Gorriarekin, ikusita Gurutze Gorriak udaletxeko saudareko bi lokal erabiltzen ditula adibidez, eta esan genien ia bereiek zintzazaketen zerbitzu eman kontuan hartuta Getarian Gurutze Gorriak ematen duela zerbitzua, eta Hondarribian Irazarte ere Gurutze Gorria ez dela zerbitzua ematen zuena, bilera baterako deiekin genien, eta horreko asteartean bilera egin genuen debako Gurutze Gorriko arduradunekin. Nereik esan zuten aztertu egin batzutela, baietko puntu egin bezala aterazian, esan egin zezaketela, pliegu horietan eskatzen zen motorrak izan batzuela egoera konkretotakoa, 6 hilabeteko epea zeukan motorra, eta beraiek nintza hori betetzeko gaitasunek ez zeukatela, baina zarautzen bat euskatela bi motor zarragoak izan arren bat ondatu eskero bestearekin zerbitzu emateko modua, udaletik esan zitzaien hori baldin bazala gasolidariena horrekin gure ustez gelditzen zara zerbitzua ere ondo babestuta, ondo beteta. Eta bilera horretatik oso impresio horrekin eberaz egin Jose Luis, Bengarmine, Baion, jundako guztiak. Eta pentsatuz proposamen ekonomiko batekin etorreko ziala eta Gurutze Gorri izan zitekeela aurten zerbitzu hori horrela emantzezakena. Bai, izan. Hori izan zen behin prozedura negoziatuan, ala... Bai, ez negoziatuan, behin desertu gelditu ondoren, zara egingo dugu, Gurutze Gorriarekin izan zen lehenengo gauza. Eta astelehenean korreo bat jaso genuen esanaz, probintzialetik ez zietena baimenik ematen zerbitzu hori eskaini ahal izateko. Eta, orduan sentitzen zutela, baina ezin zutela udalaren eskaera erantzun. Orduan oraindik gelditzen dira bi alternatiba desberdin edo, bata da, eta ia negoziazioetan jarri da dugu, gainera maiatzen 90 da, bata da. Aurreko urtean zerbitzua eman zuen enpresarekin zuzenean negoziatu, eta bere eskaini eta beste aukera bat bargatuana izan zeteke aurreko urtean zerbitzu eskaini zuten Sorosle horiek osatu dezatela edo sortu dezatela enpresa bat eta haiek zuzenean haiek kontratatu. Idazkaritzatik horiek ere baloratu dira, eta bizkak horretan, ez? Atzoko puntua dago, esan azmente. Gurutze Gorrian erantzuna esateakoan probintzialetik baimena ez zutela, argudio zehatzen bat eman zuten adierazia zergatik Getarian hau dezaketen. Getarian zergatik ematen duten ez. Ekonomikoa dan arrazoia, zergatik beste leku batzutan, emate zuten zerbitzu eta iradan azaren ez, egite egoen ezitan, baina kontu ekonomikoa basala handi baten. Joanek orain irakuriko
erantzuna. Bai, Korrego bera. Horren inguruan, korregoak bidali genien Gipuzkoako gurutze gorreari, eskatuz, bildu... Almena zuten biltzeko gurekin Gipuzkoako gurutze gorriko zuzendariak, ez? Eta badirudi, horreko astean Foru Aldundiko, aste honetan markatu, Foru Aldundiko bilera bat zutela eta horrengo astean Madrila zikoa zela. Hala ere, irakurriko dizuet, beraien esanetan, aurten beste urteetan ez bezala, esfortzu bat egiten saiatu dira onartzetako baldintzak aztertzen baloratu, ahal izateko, kontratazioak eta egiteko. Hau baita, degun eraso dira. Gaur egun Sorosleen asuntoa dagoen bezala izugarrizko bentura dute konfliktibidadeagatik eta hurrengo urteetan subrogatuko diren edo ez. Inorek ez baitu bermatzen subrogatuko direnik. Hori da beraien erantzuna. Gukada ere, eskatu dugu mesedez bilera bat, eta klaro, plazoak aurrera dijoaz eta ikusten gara situazio baten beraiekin negoziatzeko zailtasunak ikusten ditugula. Hori erantzuna. Eskerrik asko. Hirugarren puntua, Ialinen enpresak kudeatutako 2024ko trafiko isunei buruzko aldarrikatza dekretuen kontrola. Laugarren puntua, onartzea, hala badagokio 2025ko abuztuaren 16 tokiko jaiegun deklaratzea. Hau antolakuntza batzordetik pasa zen, maiatzaren 20an, eta proposamena da hori 2025ko abuztuaren 16 tokiko jaiegun izendatzea, antolakuntza batzordearen aldeko irizpena dauka, baina osoko bilkuratik pasatu bat dugu, baina iritzia bat. Beraz, 2025ko herriko jaieguna abuztuaren 16 ezartzearen aldeko botuak. Bosgarren puntua, onartzea, hala badagokio, 2024ko udaleko 2024ko lehenengo kreditu aldaketa. Kreditu aldaketak antolakuntza batzordetik pasa ziren, antolakuntza batzordearen irizpena dute, maiatzaren 20an egindako bileran hartutakoak, eta orduan nire esango dugu zeintzuk dira kreditu horiek, eta beraien balioa zeratuko da. Debegesako nesfuntxak, debegesari nesfuntxen kontua dela eta gestioa horretzeko 2023ko ordainketa, 26.630 euro. Kirolderiko inbertsioak 121.794 euro. Zitalzeimerrekin itzapena 15.000 euro. Todoen erosketa 15.000 euro. Eguneko zentroko zerbitzuak 6.000 euro. Erraldo txikiak 13.000 euro. Kasakapoko begiratokia 14.000 euro. Historia aurreko bailara 30.000 euro. Altxaburua egitasmoa 4.000 euro. Eta zerbitzuetako kamioen garabiaren konponketa 76.000 euro. Guztira, 311.418 euro. Horietatik erabilitako baliabideak edo partidak dira batetik kirolderiko konponketengatik jasoko den dirulaguntza 46.424 eurokoa, todoen alokairuagatik aurre ikusten den 30.000 euro, eta altxortegiko soberakina hortik hartu behar zen ditugu 232.194 euro, 311.918 euro horiek bete arte. Beraz, lehenengo kreditu aldaketa honen aldeko botuak. Seigarren puntua, onartzea hala badagokio ordenantza fiskalen aldaketa. Ordenantza fiskalen aldaketa proposatu nahi dugu edo toldoen udako kostua. Horiek dira ordenantza fiskaletan sartu beharreko partida berriak. Orain arte, zerbitzu hau partikular batek ematen zuenez, ez zegoen udaleko ordenantza fiskaletan sartuta. Eta horiek sartzea proposatzen dugu. Toldoak, ikuste duzuen bezala, lehenengo hilera denboraldi osoan, 235 euroko prezioan, toldoa denboraldi osoan, baina bigarren hileran 210, toldoak hilabeteko 120 euro, toldoak asteko 60 euro eta toldoak egunean 15 euro. Horretaz gainera, aurkia gordetzeko zerbitzua denboraldi osoan 50 euroren trukean eta aurkia gordetzea hilabeteko 25 eurotatik. Horiek dira proposamenak eta horiek dira ordenantza fiskaletan sartu nahiko ditu.
ordenantza fiskaletan aldaketa hauek sartzearen aldeko bozka. Eta bukatzeko 2023ko azkena, 7. puntua, 2023ko aurrekontu orokorraren kitapenari buruz berria ematea. Hemen daukazu txostena, Jesusek azkenengo esan zolearen arabera gerakinean gelditzen zizkigun tesorerian 904.000 pasatxo euro momentu honetan, 2023ko kitapen guztiak egin da, eta hemen dago txostena, eta uste dut ez dagoela beste ez da aipatzeko, ez da? Azken puntura pasako gara, eskari eta galdera. Badago eskari edo galderarik? Lehendabizikoa udaltzaingo paretan agertutako margoketen harira. Sare sozialetan margoketan argazkia igotzea desegokia zela adierazi nizuen. Gure ustez, udalaren salaketa publikatu behar zela. Saiatuko naiz abaztatzen, ze adierazi egin nizuen, baina askotan WhatsAppak ez du laguntzen. Kontua da. Eta egia hau abaztatzen ezen. Margoketa dago kalean. Irene pertsona bat, iten duta. Eta gure protokoloak edo gure erabakiak dio, margoketa hori onartu behar dugula harik eta azkarren hori azaldu zenuten, arrazoi bat dala edo bestea, ezin izatzen bestali, hor ez nahi izatzen. Kontua da, margoketa laretatik kendu degula, baina sare sozialetan mantentzeak, hau da, udaleko webgunean sartzea eta lehendabiziko albistea hori da. Facebooken sartzea eta bertan dago, Instagramen sartzea eta bertan dago. Orduan, gure ustez, kaleko paretatik kentzen da bezala, eta uste metafora hona dala, se dice el muro, la pared de la web, hortik ere kendu berko litzateke da. Guk eskatu nahi dizu eguna da, irudia aldatzeko, poner una foto de la pared limpia. Eta jarri salatzen dugu, gertatutakoa beste egiten egiana da, irain hori korritzea asko segiago. Gure helburua da, irain hori salatzea gabe, irain hori salatzen dugu, adierazpen bat iten dugu, hau bat esokartu duguna, baina hori kendin berda bestela, iraina betikotu iten dugu. Geratzen dago argazkia zirkulatzen, paretatik antzabatzen, orduan, nire ustez, paretatik kendu da bezala hori kendu, eta jarri adierazpenaren argazki bat, edo pareta garbi dago argazki bat, nire ustez hori kendu behar da. Iraingarria dalako, nire pertsona kontra. Kontoratuko dugu zure eskakizuna, baina nik adierazi nahi nuke baita ere jartzen, ez duela inoren izenik jartzen duela jabo, eta nik badiko ala zalantzak ere benetan nori zuzen duela, hori bakar, baina kenduko dugu. Udaltzainetan jende asko ikuste du beste norbait dara kaboa eta ez benetan mandua dena. Berdin du, ez bakarrekan argitzea, ez nahi nuke ez dela uste gauzak daganik izena jartzen baldin badu, izena edo kargoa. Desberdin egitzen zaite, baina ados eta aintzat hartuko dugu zure irakizuna. Eskerrik asko, ados dago horren, izen bat jartzea zehazki pertsona bat markatzen du. Kada desultan, kargo hori ez da udaltzaingo zinegotzen, jartzen dut alkatea bakarra dago, kabo bakarra dago. Orduan, hori denekin batzen desuna, eta esatazioa ez da, baina eskertzen dugu antzatartzea zirritzezat ez doala batera gartutzeko. Bigarrena, Amiagako organizazio jarduketa planari dagokionez. Pasadan Lurraldetasun batzordean, Grupo Ibarrek Amiagako jarduketa planari aurkeztutako alegazioei erantzun dokumentua aztertu eta landu gabe onartzeko saiakera eukien batzordean. Guk ondo ikusten dugu erabaki horrekin aurrera jarraitu ez izana, eta beste bilera bat egitu izana, baina ikusita eskatu dezula parte handiagoa, jakineko nuke ea Grupo Ibarrekin batu zeaten, eta astearteko bilera zein dan zuen asmoa.
Zuk esan bezala, zuek egindako eskaera aintzat hartuta proposatu den bilera atzeratzea, eta atzerapena eskatu dugu etzigulako denbora ematen hainbat gauza egin ahal izateko, batetik. Udaltzaingoari eskatutako txostena eginda kontraiburu horretarako, egia esan, oraindik ez dugu irakurri, baina bihar irakurriko dugu eta bideratuko dizuegu udaltzaingoak egindako txostena trafikoaren afekzioari dagokiona. Grupo Ibarrekin jarraitzen jarri dela egin zen dituzten hainbat konturen inguruko galderei guztiak argitzeko, galdetzen zenuen batetik ur-depositoaren noiz hasiko dialogak, noiz horre ikusten bukatzea, terrenoen jabeak zeintzuk dien zein portzentaietan, hau da euskatzua ere adierazita, nola dauden kontaktuak eta erosketa horiek guztiak argituta dauzkagu, beraz, datorren asteko asteartean horren berri emango dizugu, eta horretaz gainera, aurkeztu dokumentu hartan zeuden alegazio horiek beste forma bat eman diegu, hainbat puntu kendu ditugu, beste batzuk argitu ditugu, eta udalaren posizioa zein izango da hori eramango datorren astearteko biderara. Hori da gure asmoa. Eta horiekin bateko asmo dugu. Eskertzen dut, usita bixar gertatutako zentzuz jokatzea da erabaki hori hartzea, eta hori edozein kasutan eskatu genuke dokumentazioaren bailen eukitzea, guk ere hori ondo aztertu eta dagokion erantzunak eman izateko bilera hortan eta berriro ere ez egoteko gu posizio baten esaten dugu bezin dugu erabakia hartu, hau da, zenbat eta lehenago jaso dagoen guztia, guk ere gure iritzia osatuako dugu lehenago, eta hortaz gure iritzia lanora diagokin pasaratu. Saiatuko gara biak bideratzen, baina ez dut ziurtatzen, nahiko ez ziurtatu, baina alba dugu bihar da. Daukazuen abian duta baldin bada, primera. Ez baldin badago dana, dagoenean, ondago da beta. Eta azkenik, gobernu planaren aurkezpenari lotuta. Gobernu plana aurkeztu ondoren, hainbat herritarrek galderak egiteko aukeraz galdetu zizuten. Eta ez erantzun zenien. Egindako galderei erantzuteko aukera zenuten. Hau da, erantzun ala ez erabakitzeko aukera zenuten. Baina herritarrei galderak egiteko gaitasun aukatuta hori ere ez. Hau da, gure ustez, herritarren aurrean egiten den aurkezpen baten herritarrek haien iritzi edo galdera egiteko aukera aukatzea, kontraesankorra da, ondoren kaleratu dezuena albisteekin une referentzia egiten diozuen herritarrekiko gertutasunari eta gardentasunari. Zer galdenago eta zer bilago herritarrek galderak egiteko aukera izatea. Ondoren alkateak erabakiko du, edo zinegotziek, berez dauden, nahi duten, egoki iruditzen zaien, galdera horiei erantzutea. Hori zilegi da. Ondoren ere esango dut gure ustez, hau esan behar da, beste hau ja ezberdina da. Baina aukera ere ez ematea, gure ustez oso kontraesankorra da, norberak gobernu bezala adierazi dizuten gertutasun eta gardentasun nahi horrekin. Hori xe besterik. Zure balorazioa da, gu baloratu duen hasieratik aurkezpen horretan ez genuela galderarik hartuko, eta horren hasieratik hartutako erabaki batekin jarraitu genuen, eta gobernu honek hartutako erabakia zen, besterik ez. Horrek ez dut entzen. Kontraesankorra da. Egin ondo ditutzi zure iritzia, baina, listo, horrein. Hori zizan besterik dabe. Besterik badago, beste eskailan galderarik? Guretan ez dugu eskailan. Inorkeztu, ezta? Beraz, honekin emango dugu bukaera gaurko osoko bilkurari. Hurrengoa, maiatzaren bukaera izango da. Eskerrik asko.